uste dut kluban presentzia bat dagoela euskararena eta garrantzia ematen sakola. Eta nik uste dut goiko taldeetan, bai emakumezkoen taldeetan, senior taldeak. Txikitatik ikasi duen zerbait da eta baita behaiei balore hori transmititu behar diegu, behar hori, ze euskaraan bidez asko lortzeat. Batzuk ohituraz bardeaz esaten dugu, baina saiatzen gara itzultzen eta euskaratzen. Eskubaloia azken baten telebistan botatzen danen, gazteleraz izaten da, oso gutxitan ikusten dugu euskal telebistan, orduan oso zaila izate zait. Igual penaltia esan ordez 7 metro esatea, o beste ozein. Eta orain oso errez ertetzen digu, doble espasos oso errez ertetzen do. Ohitura horiek aldatu beharko genituzke. Baina niretako garrantzitsuna da beste giro guztia, taldearen inguruan dagoen giroa.